Eta eskerrik asko gaur hona hurbiltzeagatik. Oso egun garrantzitsua da guretzat eta Bildurentzat batez ere, beraz eskerrik asko eta animo danoi. Bilduk hauteskundeetan parte hartzeko debekuak aurreko ilegalizazioen maila igotzeaz gain, eskubide zibil eta politikoen urraketan jauzi kualitatibo itzela da. Euskal Herriko hamarka mila pertsonaren eskubideen ezeztatzea dakar, baita apartheida zabaltzea euskal jendartearen sektore politiko oso batengana. Oraingo honetan, epaile espainiarrek PSOE eta PPrekin batera, ideia politikoen alde biolentzia erabiltzea errefusatzen duen koalizio bati hauteskundeetan parte hartzea galarazi diote. ETAren estrategiari erantzuten diola diote, inongo lotsarik gabe. Hau da, lehendakari ohi Carlos Garaikoetxea ETAren laguntzaile dela diote ezker batukoak izandako alternatibako kideak ETAren lagun eta helburu politikoak lortzeko biolentzia erabiltzeari uko egiten dion idazkia sinatu duten independiente guztiak ETAren testaferro edo morroi. Baliteke zentzugabekeria juridiko edo politiko handiagorik, baliteke usteltze demokratiko larriagorik. En Madrid nos llega otra vez la imposición frente a una demanda de democracia. Enviamos mensajes de paz y responden con prohibiciones. Promovemos un escenario de paz y responden con policías armados hasta los dientes y nuevas limitaciones a las libertades fundamentales. Todo ello con el objetivo de criminalizar el independentismo. Por eso persiguen a quien defiende un escenario democrático en el que la sociedad vasca puede decidir entre todas las opciones, incluida la creación de su propio Estado. Estatuaren aparailu guztiak Euskal Herrian zabaldu den prozesua ukatzen tematu dira, eta haien esku duten baliabide oro darabilte hura oztopatu nahian. Euskal Herritarren sektore handi baten eskubide zibil eta politikoen urraketa barne. Hala ere, zabaldutako prozesuak aurrera darrai eta jarraituko du. Aldaketa sustraitu eta behin betiko bakean eta benetako demokrazian oinarritutako egoera lortzeko lanean segituko dugu. Eskubide guztiak pertsona guztientzat. Leloa bete dadin arte. Ekitaldi hau babesten duten Sopelan Gernikako akordioa sinatu duten erakundeek, hura sinatzen duten alderdiek, EA Alternatiba, Aralar, Ezker Abertzalea eta Berdeak, baita Ezker Batua ere.